Funtzean landu duguna, gaurko saioan izan da Euskara planak eta herritarren parte hartzea. Herritarren parte hartzea hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara planak, eta beraz, bai diagnostiko faseak, bai helburuen definizioa, baita ere lanildoak, baita ere programak eta proiektu zehatzak, beste gizarteko eragileekin batera definitzen ditugula. Oda, tokia egiten diogu, bai hizkuntza egoeraren diagnosia egiteko, baita ere hizkuntza egoera horretan eragiteko, ze helburu, ze proposamen, ze programak aktibatu behar dire. Eragile ezberdinen arteko diagnosi eta plan adostuak sortzea. Horreri aldiogu deitu plan bat parte hartzearen bitartez diseinatu denean eta garatu denean. Hemen asuntoa da, ez dugula batez ere saioan landu duguna da, ez diogula bakarrik erreparatu behar edukiei eta produktuei, adibidez diagnostikoa bera, hizkuntza egoeraren diagnostikoa eta plan bera, bere helburuekin, bere lanildoekin eta baizik eta ere bebai hori erabiltzeko edo hori elaboratzeko prozesuari. Eta prozesu horretan, pertsona ezberdinak daude, ordezkarik direnak, sektore sozial ezberdinetakoak edo eragile sozial ezberdinetakoak, eta erronka nagusia segurazko, gero, benetan Euskara biziberritzeko dinamika sozial bat aktibatzeko, erronka nagusia badago, ez hainbeste oso diagnostiko egokiak sortzen eta oso plan borobilak sortzen, baizik eta harremanen arloan. Nola eragile ezberdin hoiek inplikatu, ilusionatu eta elkarlanean ipini hizkuntza egoeran aldatzeko. Eta hor ezinbestean kokatzen gaitu beste perspektiba batean, dela planen elaborazio prozesuan eta oro har gure lan prozesuan beste lan filosofia bat ere barneratu eta beste lan estilo bat. Funtsean dela izatea ezberdinen arteko akordioen errestatzaile bat eta dinamizatzaile bat. Desente kostatzen zaigu begirada aldaketa hau. Konturatzea batez ere garrantzitsuena ez dela oso helburu txukunak edo oso arrazoi onak ematea, baizik eta benetan elkarlana behar bada, bestelako dinamika sozial bat aktibatzeko hizkuntzaren alorrean, orduan elkarlanak ezinbestean behar du konfidantza, hurbiltasuna. Eta beraz, landu behar duguna da prozesu hau. Horrezetik aipatu dugu lan prozesu bat, plan bat diseinatzeko edo ekimen bat abiatzeko ere, dela konfidantza prozesu bat ere. Eragile ezberdinen artean, elkarlanerako konfidantzak sortu. Eta konfidantza eta hurbiltasun afektibo emozional horiek lortzeko ezinbestean ere lan egiteko moduak, bai bileretan, eta baitere tailerrak edo bestelako momentu informaletan ere lan egiteko modu horiek aldatzu behar du. Malguagoak izan behar gara, gure gaitasun erlazionalak, negoziatzaileak, komunikatzaileak garatu behar ditugu, eta itxiak, hotzak eta zurrunak izateko daukagun joerak gainditu, eta izatea atseginagoak, hurbilagoak, erakargarriagoak eta beroagoak. Jendea gustora sentiarazu behar dugu eta horrela motibatu jarraitzeko gurekin elkarlanean. Eta ez bakarrik gurekiko, baizik eta eragile ezberdinen artean ere dinamika hori pizten ahalegindu behar gara. Horretarako, bai bilerak, bai bestelako ekimenetan, beste modu bat esplanteatu behar dira. Askoz tarte zabalago bat utzi behar du jendeak benetan bere ideia, bere gogoeta edo bere ezintasuna adierazteko. Eta hori kontutan hartu, hori permeabilidade handiarekin bereganatu eta horren arabera guk ere proposatu edo ideiak emon. Funtsean kokatu gara, gehien azpimarratu dugun ideia hori izan da, zentratzea gehiago arlo relazionalean, afektiboan, eta asko zaindu elkarlanerako harremanak,
Eta bigarren plano batean utzi edukiak eta helburuak eta nor daukan arrazoia eta norkez, eta abar. Hauek garrantzitsua da, bere zera du, baina ez da funtseskoena. Oso erreza da arlo horretan, ideien arloan, proposamenen arloan, urruntzea. Eta urrunduz gero ez dago elkarlanarik, eta elkarlanarik gabe ez dago dinamika sozial berririk. Beraz, horretik hori gehien bat azpimarratu du. Arlo relazional afektibo hori.